Baina hori, Komunitatea inurrata, sortzi gaizki. Eta, herri musika askotan ez da ulertzen da musika mota hau. Txistutu bat, alboka, talakok eta dantza saiotan da, bileretan da, errobenetan da, dantza zezena hori ez. Eta irutzen zaigu herri musika dela eta gure herruna dela ere bai. Batzutan bertako pieza izango dira, bertan sortutakoak. Bestetan, ez dut ezue berehala, ezamango ezue kanpotik hartutako pieza direla, baina Pakoen eskutan, Pakoen soinu horretan beste itxura bat hartzen dutela ere bai. Batzutan eta aldatutakoak bestetan agian ez nahi eta baina ondo aldatu bat. Eta hori, entzuko ditugu jotak eta polizaldak eta martxak eta tarteka boleroak eta posak eta hori ere entzuko dut. Pako, hemengo ezagutzen duzute. Jotzen agian ez. Eta, ja, 30 dute. Plazetan da, bileretan da, jotzen izula, beraz... Pako aurrenekoa zen, egin duten, amai duten egin izan zuen duzu bai, azaino. Gozke eta egon eskankin da, zan egin egin Ama irurtegi. Irurtegi. Askotan bakar gehitzen zen, baina altzuenian nahiago izaten zuen aldanean jazbana edo bateria edo, laguntzaile. Bestetan saxofoi ere, bai? Honeako itzein genuenean bakarrik ez zula izan zen. Nahiago zula laguntzaileari. Orduan hemen ingurun ezkain nuen bekin aiket egitako inorta, zeako genuen, urrutia ez genueneko, goian dumela. Asentxio egin ditzein da. Zauna zenbat zain. Zenbat zain. Dena esan beharra da, bien zain. Bien zain. Amosak, Beraz, aurreneko partea horretan zegu, eta bigarren partea, berez isamarra kontuan harturik nondik datozte, Mallorcatik. Gure presupuestarekin, bete kanpokoak ere albada gertuko gekartzen ditugu. Baina, orain honetan, urrut isamarra jo dugu, eta Mallorcatik etorri zaigu bikote hau, Jeremiers talde mota, gaiteroa eta tamboliteroa. Baina gero beraiek aurkeztuko dute hango musika, tango tresnak eta hango historiak. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik eta ondo pasa. Besterik gabe, Pako Kasitxu.
Animatu bizkat, premia gauta. Bai, baina beti ez da nahi den egiten ondo ikasitarea. Eta semia eta Espiritu Santua.
ondo egotea aldea. Venga,
Berreun da berreun.
Bievasti ere.
pero ¿en qué sentido? Cada uno hace lo que puede. Ne Dani entoriko zaik. Dale gura.
galdetuko txuk. Aquí yo pixka bastan dantzan, Eski, teknikoa demorratzen du dantzak bota. Baina argi gitzalik edo.
Non ci può bellone che niente. Poi perché non torna? Vuoi però Tutti ora. Oddio, così ne Kalau kau sedih kita kan benda.
Agur.